시험 받으라. Etorri zarete gainera, Txalo, bero bat! Txalo, bero bat, bai! Zer? Oso ondo, neskak, zer moduz? Ondo. Ondo? Abesti hau ezagutzen zenuten edo ez? Bai. Bai, eta gustoko duzu, ez da? Bai. Ikusten da, nabaritzen da. Eta aberkamisetak, music eta ahoak, ez alda izango programa honen jeroglifikoa? Musika, ahoa, kantari, ez da? Bai. Bai, horretan pentsatuta zeneukaten, ez? Bai. Horria, hombre, noski bai, ez da, txalo bero bat, aientzako, ez? Bai, hoxe, txalo bero bat, oso ondo egin dutelako, apazuek.